Gabon, eta ongi etorri zer modu zarete? ETV bat Euskal Telebista sin faltarik gabe habitat natural duzuon ikusentzule maiz eta estimatu. Zarautzen gaude, behatzit erdidia, eta ni... Alergia gino, honek alergia ematen. Tropikoa ez da torkizu ondo zuri antza. Ja, bale. Aterako gara tropikotik igual beste aldera. Egia da! Uztail oso tropikala ere etzaigula egiten ari pentsat hemen zarautzen, ze eguzki pixka bat tarteka atera liteke, ba. Bueno, pixkanaka egunen asaten dik urrengo egunean eguzkia eta kola zarautzen, baino, uzate Euskal Herri osoa nerekin asarre daula. Tala ere gora bihotzak, Gora bihotzak gaur, beti eta... Gora bihotzak. Eta betirago, nahindik ere. Zergatik ekarri dugun tropiko puska bat gaur zarautza. Besteak beste, gaur konkis irabazi duen konkistadore bat izango dugulako gora bihotzak saioan. Eta horregatik, hasi baino lehen galetu nahiko nizueke, Plazaola, Maritorena eta Enbeita. Zuek konkisera gauza bat eta bakarra eramateko tal maletan sartuta, honintza zer eramango zenukete? Gauza konsideratzen bada lagun bat, beste persona bat. Gauza. Maletan sartuta, sujetadora. Sujetadora? Hori barik ezin dut bizi beste dana, prescindibilidad. Vale. Oiana? Bira, banik usteet goze handia pasako nukeela, eta ardun jateko zerbait. Eta pentsaude... Ezin da. Zeatik ez? Jateko ezin da. Kakauete krema eraman nahi nu. Ez dute uste. Hori gozua da. Jateko modukoa da. Bueno, banik eramango nuke. Nola gai sartuko nuke hor. Gorputzian. Begira, hola, eguzkitako krema bezala. Eta gero, tarteka. Plaxa? Nik plastilina. Entretenikeko. Vale. Flasha eta bere gauzak. Demora pasatzeko, han egia da demora ere pasa egin berra dagoela. Eta zuk, nolabez? Nik dudai gabe, gaur ekarri nez gaina. Fris. Ja, hango pixkat... Habemos papa, Ez ditut soportatzen moskituak, beti pikauiteie, beti dana hundituta dakateta. Beitu, kontu zer. Ez da horremeste fauna baina, florare, bai, bale. Bada ez bada, ulertu dugu. Bueno, gaur hemen dabil moskito ugari, igual sartuko gara, tasiko gara lemailen... Moskito, bezakau edia, gana horrea. Baina pasarelatik, kontuz moskito ugari dabil, baina... Ez da zu pasarela badaukagula, Gora bihotzak, Plaxa, gaur kontraktura eta guzti, mailakatu bidator mutila, baina... Baina gaur bakizu zein ez dan moskitua. Bueno, pixkat bai. Moskito txiki bat. Bueno, txiki da. Denetari dauka, orain jatorra, majoa. Oso. Zarauzarra, bizida... Begira, orain txebalkoian. Baitu kontu zen. Segituan hemen, Gaur, Nakor Marquezekin batera esango dugulako. Gora bihotzak! Ala, venga, animo! Bazen! Ados! Esan bezala beraz, ongi etorri denoi. Korokote taldeko ordezkari, Iker Plazaola. Hola. Hola, kaixo, bai. Hola, Plazaola. Ata behi taldearen izenean honintzen beita. Hola. Eta Jokaju taldetik Maritoren. Gabon. Ongi etorri. Oso, no? Eta gu, Zu Julian jantzi, izan zitzen. Hombre, rubia naiz, ez? Eta zu lur? Bale. Bueno. Bueno, zurbil. Venga, gora. Bueno, zer ez esatik? Zerbait esan nahi duzu? No, balez, edo, esan modunik? Bueno, konkisen bakizu oso gogorra izan berrezula, bai mentalki eta bai probakiteko, eta pixka superbibentzia da hola jokoan, ez da? Gure superbibientiak gaur baldin badaude, bakizu zein dian? Ez ditut aldrebez esango. Hemen da kajarrita izenak aldrebez esateko beti izenak aski izate ditutelako, baina gaur ezki izugarri ondo esango ditut. Bakizu zeba, dakaulako nere amazo, nun? Dakalon! Ez daki. Eta, Andere lortu eta Carmen Egisasola! Santurtin hori bat! Oskono nire! Nerea, zer moduz? Hacía sus cosas hacía Baracador eta ni beldurra jo sus cosas eta un asko dago hemen eta ni nago pixkata ataque de pánico egin, baina, bueno, ambiente polita tendentzua. Ez que etorri gara plazara lasai txaragarekin eta bapatean sus cosas ja, mata plaza bapatean bete da. Beitu, hemen ditu zuhiltzaileak eta guzti. Ai, kontu zerrume bat Ai! Gero kontatuko ditu gehiago, bale? Oso, alde hortik. Baina, nerea, konta iguzu pixkan jendea nola da bilen.
Korrikaz. Ba, jendea zoro moduan bueltaka ume pilo bat, korrika gero gure inguruan eukitu, eta nira urduri, miren. Baina zergatik urduritzen zaitu suzko zezen batek jakinda azpian. Baina, baina sufritzen, utzea zure bakean. Berez, ez delako berez zezen bat hor azpiangoan, persona bat, eta orduan... Nerea, kontuz! Baina ezkenik txikitatik eukidiot beldurra! Nerea, sartu barruan! Bizterdik hau. Sartu barruan, zuzen barruan. Baizera. Akaso, zure trauma guztiak konpondu genitzak dela? Ez da benetakoa, pentsatu behar dut ez da benetakoa, pertsona badago razpian, eta suak ez du ezer egiten jazta. Hori da. Beti ere, babes zibileko lankideak eta izan nintzazura gertu. Nerea, moz eskerik asko gero arte? Animo! Gero arte! Aio, Nerea. Ezkerra forman dagoen eta korrikaiteko primeran dagoen, Nire pixat estresatu egin naiz, Bueno, nik zezenzu baten barruan sartu nintzen, herri txikin, eta hainbesteko bildurra pasan nun, esan niola, oier! Eta aldatu nintzen. Horregatik dara mazuzuk beti sua barruan, no, galez? Bueno, Total, beraz, pixka lasaitzeko, pixkat baretzeko, pixkat Ere. atuan nasa eta bota gure tokira. atuan nasa. Tuko dugu harria, bale? 40 kilo gora, bera, eta ja zemat aldiz. Bitxo bat. Ander Elorduin eta Carmele, giza sola. Oh! Hasi gara zuretik uste, itzali egin da. Telebistaren ma. Gaur gure Carmele, Elsa Tantita etorri da. Bueno, ikusten da in Miami, gure zunari txit, gorenak, Miamira bidali nahi izan gaitu. Baina ez, zuek sorpresa kendu eta esan duzu Santurtzin gauzela herri eder honetan. Hori da, gu gaur be gure erronkakin hemen gauz, hemen dekogu gure 40 kiloko arribola, eta giro paregabeie dau. Baina paregabeie gaurko boskoti Ander. Bai, Presenta ukogu? Eta bai, pasamo dutzegu gure boskotari. Apa gure boskotea! Wow! Hemen. Begira zen zintzagari diren hilaran, Euskaldunek, torri hartu leku erakutsi zuen aurpegi politek. Esan behar dugu bat, erdi Euskaldune dala, Joseba, nongoa zarazu? Ni Burgosekoa naiz. Eta noiz hasi zinen Euskara ikasten? Ni urrietatik ikasten hasi dut. Hemen ikusten dugu euskera ikasten gabizela eta zertan jarraitzen dugu ikasten? Hori da, gaur ez da euskeri bakarri praktikauko. Gaur harri jasotzie ikesita praktikau egingo duzu bai. Osake Ander, zu epaielanetako prest? Betiko moduen, txiribitue, kronometroa prest. Eta bueno, boskote ipini hileran eta... Bai, hartu zuen lekua. Errekorra, amoroton, 32 jaso aldikin. Gaur hemen batzuk harri jasotzen ibilite dauz. Ez nahi esaten, errekorra ingo da bienik, baina txukun ibiliko dira, seguro. Carmel, eta gero egia da, 2 edo 3 edo 4 edo 5 lagun izan ere badagoela aldea. Ez da? Nik ez du paskaldu bezein. Aldi edo, baina hemen aldi edo buena da teknikan. Vale, ba, teknika bai, paskaldu barik, baina... Batzuk laguntzi biko da, eta hori, emon ningo jakue. Kooperatibismo. Prest. Hori da. Venga, ba! Animo, neska! Venga! Ta denbora! Ambolola! Bueno, baskaldi gabe duteko ondo, da. Baskaldu gabe Terri, aurrera. A ver, Joseba! Xo, oitu Joseba. Vale, Ondo, Burgos tarra, ez da? Bai. ¿Sabes uruguaikoa? Eta? Burgos. Vale, oso. Uruguaikoa zela. Nahi bat duzu uruguaikoa. Eta? Vale, Ondo goraino. Eta 30 segundo. Uy. Vale, oso ondo, listo. Venga. Vale. Bosgarrena! Askar, Pipa! Hasi da goraino. Zazpi! Nahi gabe. Honek askotan jaso du. Sortzi, kanetik hartu dugu. Katua zua izera nola? Ederatzi! Venga, Ua, arri bola bere sorbaldara. Beitu. Amar, bueno. Venga, besa. Amaika! Ikusi duzu ez ema jaso ditun. Hau baiton! Amaika! Fuerte do! Venga, 100 minutos. Eta? Ondo! Beste bat? Venga, beste bat! Vale, listo. Ondo! Hau balatzarriro! Venga, ánimo, Lasai,
Venga, importante. Venga, neska! Hortxe. Igual afalduta gero ite bat imago beto. Hola, zer ez da pasar? Bai. Venga, ahora, Venga, ahora. Venga. Vale, bota. Minutu terdi. Venga. Oso ondo. Lugo guitarra. Pipa, venga. Uy, Vale, listo, bota, listo. Ya está. venga. Hogeita mami. Azken amabos 6 segundua. Vale, bota. Listo. Venga, beste bat. Txukundu dezagun, ba, hogeira jo. Eta, Vale. Venga, listo. Bai, honek, pipa. Pipa. Vale. Pipa, beste bat. Emeretzi. eta denbora. Bueno, Oso ondo. nik kontu galdu dut. Nik bai, baina gaur kontatzen okio. Emeretzi jaso aldi, Zake, ekipo. zorionak ekipo. Emeretzin dozu ezuen, bueno, zean ikusi dozu ezuen burue. Ondo. Bueno, zuk jaso dozu, izango basan tomatea moduen. Ander, nik lehen ez batzut hemen bazuk garri jasotzen ibilik da Bai. bezala. Eta hori gerri da eta ez gerrik asko. Eta horretan jarraitu dugu, urrengo taldean bile jarraitzen dugulako. Eskerrik asko, pareja. Hau pasanturtzi gai, Aio. erorte, eskuminak, Aio, herriak. aio. Erorte, Desde Santurce a Bilbao. badakizu zer nogales? Ze, bai, udan gaude. Bakit, bai. Bai, udan gaude, ez du ematen, eguraldia, kiskun kaskun, baina... Ba, uda, nogales, Bai. ez da denontzat sasoi erreztena izaten, Aha. besteak beste, eta ez naiz Ba, moskito ez ari orain, ez moskito ez ari orain. Mosquito. Moskito ez baino maskote ez ari bai naiz. Maskotek, askotan, udan, inoiz baino gehiago sufritzen baitut. Hori ala da, egia da. Beira, nik, behitu aurreko estiralian ez dakit noiz izan zen, ondartzan joan eta nire lagun bat topatu nun, daka jaski bat, eta jaski gaixoak pena bat eman zian. Zebero! Hola, me engana hola. Hola, uri gabe, esaten, bueno, a ber, ondo zaitzeula nire laguna bere txakurra, baina eguraldi hauekin gaixua. Ez zaizu iruditzen. Maskotak eta uda eta maskotak zuek etxean, plaxa, zuen buruaz gain, baduzu bestelako... Bueno, gure etxetik pasaudia 3 arrain eta txakur bat. Txakur bat izan duzu. Nik arrai asko auki ditut. Bai, Baina zuek arraina etxarrak zian, diret. kanibalak edo, elkar jantzian. Jaten emotetze zuen. Bai. Eta txakurrarekin udan, joaten zineten, kanpora, oporretara. Bai, faten ginen. Txakurrak pena asko mutu nostan, ze azten ginean kotxea antolaketan, biajen fateko, beak beti notaileren gu bagoia zela, eta uste ben, bea barikoia zela, ordan, bea beti goten zan kotxera esaten nibe banoia. Hau! Eta igotzen zenuten kotxera bera ere. Bai, torteza. Ba, behitu, aztu ite zitzaion. Bai. Igual, arraia zen. Zuek, Guau. zuek badaukazue etxean, egon nintza, zuen etxaldean eta igual izango da bererik. Bai, guk holan maskota moduan edo nik ez dut inoiz animalerik euki, baina gure etxe inguruan beti egon da animali asko. Orain ere bai, ulloak, katuak, txakurrak. Oiek oporretara normalen ez dira eramaten. Ez, bueno, eta ez dakit, ni animaliak ondo zaintzearen eta elkarri bizitzaren oso aldekoa naiz, baina animaliak humanizatzearen aldekoa eta hori ez. Oso ondo, hortagoaz. Animaliak humanizatze esan nahi dut, hori, oporretaragoa, hotelera ez dakindona, eta gure txakur handi hori hartu, han laburmen barruan sartu, beraren zatera batez ezaguna ben lekuan, edo arropa jantzi animaliei, gauza hori. Hori da. Eta asera batean aurrentzat eta diseinatu ziren karrotxoetan Ui. txakurrak eramatearen buruz zer diozue. Niri iruditzen zait gaur egun egiten diren gauza asko, ustez onerako animalia gaizki tratatzeko direla. Iruditzen zait. A ber, hor, belaunaldiekin ez, bale, belaunaldiekin garaiakin lehen gauza horiek etzian hain beste ikusten. Ez? Oain gehiago normalizatuago daude. Ja, baina zu katu bat solte dabilenean, egunean zema denpora ikusten duzu gora begira horrela etzan da. Orduan, zelan erango duzu mearen karrikotxe batean katua zuri begira, edo txakurra zuri begira. Ez doa eroso, ez du joan nahi, Maritok badu animaliarik etxean? Ez. Gaur egunez, nik txakurra izan dut, arraiak eta dortokak eta txoriren bat ere bai. Baina gaur egunez, eta egia da niri ere olako gauza bakarrituana eta janztearena eta pixka gehiagik ere irutzen zait. Bai. Eta nik ikusi izan dut Instagramak.
txakurren Instagramak. Txakurren Instagram. Txakur influencerrak. Bai, Ayuso ketzun esperantzan gisa. txakurra okatuan Pekaz, Instagrama ez? kudeatzen, oze, olakon bat. Asko daude, Bai. Bai. Esperanza Agirren txakurra. Hori da, bai. Guk nik adidez etxean ez dute sekula horrelako, arraiak eta aumentan bai, baina txakurrik ez dugu sekula izan adidez. Ze sentitzen du, zuek igual izango zu beste konexio bat animaliekin, txakur batek ze sentitzen du xira bat jazten diotenean, ze igual pozi dago? Ai, gitxo bat! Ez dut uste, Nik ere... bitxo guztiak ez dira derrigorrez hil beharren. Ez da asusta hori ditut. Nik uste dut ez da zela eroso. Ez dakit, badaukate azal berezi bat, konstituzio bat, instinto bat, eta gueten gabe ari gara hori izorratzen. Ez que ni badakit ez dela oso iritzi popularra, baina adibidez, niretzako ere jaskia munduko animaliarik politenetakoa da, baina ez que zerbaitegatik da jaski siberiarra. Zergaitik ekarri behar ditugu Euskal Herrira, zergaitik euki behar ditugu sugeak terrarioetan, armak etxea, ezke ezin dugu nahi dugun dena eduki, eta da pizkat merkantilista dena. Nahi dut ekarri egingo dut, nahi dut ekarri, ez. Ezin da, bai. Ezin da, eta gainera animali horrentzat ez da ona. Bai, ala da. Nik anekdota badakat arraiekin gaixoak esan duna leno. Ez miren. Beti gaude zure anekdotak entzuteko desiatzen. Nera nahi arrebak igual, hemendik aurrea ja ez dakata nahi arrebaik. Bueno, total, anekdotak merezi badu, listo, galeuko ditugu bidean, nahi arrebak. Oso txikiak zian, 2 urte izango zituzten, eta bueno, etxean genekan pezera handi bat, oso handia, balago 5 zekin, arrain txikirekin, hola polipolitxak da, eta egun batean, baineran sartu zian behaiek, baina baineran, hori espumakin, festa ez da, eta, basantzuen, ureta gaude, festa dago hemen, eta zeatik ez arraiak gurekin sartu, Gonbidat ditzagun, ez da? sartu zituzten arraiak, eta behaiekin sartu zituzten, nera amak esatezun, hauek isilik dabiltza, juntzan da, ui, bezera. Hildakoen artean, bi hau. Sartu zan, bainera eta. Ai, ama, garra itxo danako. Eta nera, hauek ez dia moitzen, nola moituko jaba, egin dituzu eta! Eta jazta, hori gertatzen. Goian bego, gure etxeko arraidanak. Horintza, egon zara ditu batzuekin. Hau esan da? Nola moituko dia bailado. Claro. Beste munduan. Ja, Ouija bidez, eureki komunikoa. Egia da nik badaukala nire trauma, egumea ginenean Ariatzako auzo eskolan, Andereño Laura Urbururekin, oso zoriontzua ginen eta dortoka bat geneukan, deraman behar izaten genuen etzera txandaka, eta nire etxean hil zen dortoka, eta orduan ja, no dortoka, osea, pezeran eta kaiolan gorde behar den ezer, ez dut nahi ez etxean, ez etxean normala, oain ulertzen digau. Begira, horren arira nik ere badaukat anekdota bat, baina nik uste jendeak nahiagoko duela nire anekdota entzun baino, onintzak grabatu duen bideo hori. Julen Pikotiz. Bueno, zein da nire kamara. Gatikan egon naiz, kaixo, guapa. Gatikan egon naiz, eta grabatu ditut animaliez asko dakiten pertsona bi, animaliekin bizi direlako eta zaintzen dituzelako, eta jakinduria handiz, eta errespetu handiz, eta egin behar ez diren gauzak egin gabe. Ikusi bideoa. Jose Ramon, arratzaldeon bego. Deskantzuen gauz hemen, jesarrike baia, Jose Ramon Arloak bierren jetorriko zanuna. Bueno, bat egin doa, bai. 8 gitxi eutan egon naiz ja, neure piztikaz. Zuke piztizekin dekozun harremanetik esango zeunke personakaz baino errezau fizeguenkela animalizekaz? Egi da, pizti dagoz zurrek. Eta personak asko dauz fiateko. Bai asko dauz, ustike albotik emon beharren atzetik emoten daudena. Badakigu guk edo konte dozkue, maskota zinguratute be bizizarela. A ber, dekotez, hain bekatu direz. Perla, Kea, Hanoi, Magui, Umita, horrek etxean dauzenak. Eta gero, bata baltzatxue da eta baltzita, gristsue, grisita eta katutxita. Zuk be jartzen dautzezue piztizeri izenik, Jose Ramon? Bai, danari. Dagoz, idiek, jilgero eta txikito. Eta gero daukuz pilik emari, itxidotonena, jak, biano bat.
Hori da ja, no ba maz. Zuek ze pentsetan duzuen dauen modie, animalizek jantzitek alera atarati eta olako deusek? Nire ez daz gustaten, nik hauren ez izaera itziten dutzete egiten, baina piztien bizia egiten dut. Nika ez duten ulertzen hori da. Tristena da, ez zergaitik, jankik iten dauna guzti kopiaten. Hemen, hamburguesarik inoz ez du jan, gure gaztean poran, almondik apai. Bai, hamburguesari sekule guk ez duian. Etordi horrek, hamburguesa. Oso jakitunak hauek, Bai, oso. Oso eta ganera, hori, Jose Ramonen kasuen, urte askotan probatarako idizek preparetan, eta, bueno, ondi joan gaur egun hasien da ondi zegaz. Baina esan du, jankiek ze egiten duten, dena kopiatzen dugu lagu. Bai, hemen almondigak bai, baina hamburguesak ez zeudela. Hori esan. Beraz, botatu behar genuke, almondiga bakarri jatera. Brosakutzi eta saiatu ginen gero errepaso batekin, jankizek gauza onak zertzuk egin da bezen, baina azkenengo mendean oso gutxi. Barka hue, baina eske bakit, behitu hemen egea animalia gora da bera, baina bakizue, kazetaritza lanare askotan oso zaila izatea, bakizue. Eta galdeu jozue favorez, nere amazoi gaixua, oain ikan zuzko zezenakin hortxe da dit. Nerea, ondo hartzaude. Beitu, esango izut, ez. Zuzko zuzena pasatu da, baina eske orain umezik uratuta nago eta ez dakitzen nahi hau da. Ez, baina, bueno, oso formalak dira. Bueno, oso ondo gauden men Barakaldon, ez, ambiente polita dago, oso formalaria portatzen. Bueno. A ver, orain, lehen esan dugu formal egongo ginela, así que, a ver, Bueno, zeran ari zarete pasatzen, ondo? Bueno, gaur arratsaldean euri pixkat egin du, baina orain eguraldia baretu da, eguraldi hona egiten dut mundu guztia atera da kalera. Gaur kontzertuak ditugu, Álvaro de Luna egongo da hemen, Herriko plazan gaude, Carmengo jaiak dira, eta arratsaldean eduki dugu kuadrilla, bazkaria, herri bazkaria, eta gu bertan egon gara, ikusi dena. Basiatzen nengo dela, aulki guzti hauekin egin dut topo, eta esan didate gaur Barakaldon herri bazkaria dagoela eta 250 pertsona inguru egongo direla. Ai ama, ikus ezagun zein den menua. Gaur, paia veganoa egingo dugu, Barakaldoko gaztentzat, 27 kilo arroz erosi ditugu. Kalabazin, asenarioa, txampiak, kipula eta piper gorria eta berdea. Dara, mamaz verdurak arroz. Gazteguneko bazkaria urtero egiten dugu, ostegunetan, animatuta etorri. Gaur naiz eta euri asko egin, ere jende aurrituko da, asko izango gara. Markatu, zertan zabiltzate? Gabiz jartzen toldoak euria da olako. Naiz eta euri asko egin, topera gaude. Bai, 250 pertsona baino gehiago espero ditugu, orduan nahiko pozik gaude. Gure artean antolatzen dugu bai sukaldatzeko lantalde bat, bai mailak prestatzeko beste lantalde bat, harriko egiteko beste bat. Urtero bezala etorri gara kuadriarekin, gero datoz besteak baita, eta ondo pasatzera eta egon polita disfrutatzera. Eta merezi du hemen etortzea eta egotea lagunik. Badakizu ez zein den menua? Arroza uste dut, ezta? Paella. Gaztegunetan esango nuke ezin duzula asko eskatu beti bezala, baina... Menua nola aukeratzen da? Pentsatzen pizkatagian denok gustora jango duten zerbait, terraza egiten dena goiz batean, lan gehiagin emango ez duena. Bai, orokorrean beti izaten da makarroiak direla, baina egia esan hori oso zaila sukaldatzea 200 pertsonentzako makarroiak prestatzea, hori nahiko zaila da, didez arroza asko zarrazago prestatzen da. Urtero bezala baita hemen egiten dutela eskuz oso gozo, segurazki, eta gainera plater bakarra, dena hor barruan. Sukalari honak daude. Egia da, lan asko egiten dabiltzatela, ikusi dugu eta gainera zaila dela inbeste pertsonentzako sukaldatzea, beraz. Ez gara eskizito jarriko, ez da. Ba, hon egin kuadrilla. Eskerrik asko. Barazki paella vegano. Zartu zainei. Bai, ba. Elduko genioke horri ere? Bai, Gaurkoa nerea da, eta flasha. Plaza bat izan da, Muixu gora bihurtak. gora bihurtak. Baita zurea ere. Plaza ona. Bueno, zanda dira gure gonbidatuak Garazi Arruti. Aurrera Garazi. Hola, Garazi. Kaixo. Eseri? Kaixo. Ongi etorri, zer moduz? Ondo. Ezin kasoi. Ez hori eta ez aurratzen da. Garazi. Garazi, ezin kasoi.
zuk nahi behitu. Zer, nik normalean handik ez bada hemendik, nahi eta baino nahi gabe jasotzen dut pistaren bat, eta gehor ez dakit ezer garaziri buruz. Ez, pista ez, galde buitezu eta batzuk despistauta daude eta esan intek. Garaz! Ez hau zaituzu, Onintza eta Oiana. Kaixo. Kaixo. Beha garazia da. Lehenengo itxuran. Onintza, galartzak, bi, eta aurreko nork asmatuzun beste bat, atzokoa, jokin nahi ergarai bat. Bale. Ba, holan lehenengo begiratuan zer esango dut, ba. Dendaria. Zumba irakaslea. Peajean atea zabaltzen digun langilea. Ez dago inorratea zabaltzen. Kobratzen bai baina atea. Barkatu. Bere lana da atea zabaltzea, hori egin dezan zuk pagatu egin behar diozu. Ez, Julenek jago eta mateio tortillai. Listo, pista. Lehenengo pista. Bueno. Asko ibiltzen da. Peajeko ez? Asko ibiltzen da. Etxez-etxeko asistente. Badakit! Etxez-etxeko. Ipar martxa edo naughty walking irakaslea. Ez. Txakur paseatzailea. Bai, bektu arpegia. Garazia Ruti. Zure lanbidea da? Hori da. Marito! Baina zure txakurren paseatzailea edo besteen? Besteen. Aber, animali hauek pixkala zaitza dituzun. Zerean, Donostiator, eta katu eta txakurren psikologian aditu bazea, ez da? Hoi da, bai. Bai. Eta, bueno, batez ere pasia eta zaintza. Iteet, hoi da. Beste txakurrei, etxea jun, atera, mendia eraman, askau, eta, pues hori, txakurrak disfrutau, hola disfrutatzute txakurrek. Mendi? Beitu horratzean dakagun gizon hori. Hori paseatzea eta berko dugu legone bat. Gabon. Opa, kaixo. Hala ere, paseatzeaz gain, txakur horiek eta katu horiek zaintzeaz gain, zuk haien psikologiaz ere badakizu zerbait. Bai, bueno, ulertu, behaiei ulertzeiet. Bale. Hoi da. Bale. Nola ulertze dituzu? Hemen ditu. Hortza. Zenbatekin ateatzea. Zuzara motxila daukana, ez da? Zer hartzen dituzu, goizean batzuk, eguardian beste batzuk, demandaren arabera? Hoi da. Azkenen, batzuk nahiagute egun guztia behaiekin ematea, beste batzuk bi orduko pasio bat, beste batzuk, egun guztia, pertsonen arabera. Zenbat txakur dituzu haintxe bertan? Egun ez da. Batzutan dazkat 5, betzat 12. Wow! Baina gehienez ere eta momentu jakin batean edukitzak ez du 12 txakur bat? Bai. Oain adibidez, udaran, jendea ondartza dijoanez. Egitan? Bai, karo. Horretako nao? Kao, ze, txakurrekin ezin da ondartza bentsat guztietara joan. Hoi da. Udaran ez? Oan nun pasatzituzu? Hori da, nora eraman. Ni mendira beti. Normalen mendira. Asko ze lasaio nao. Bakarrik, ne txakurrekin, eta pasatze dana, agurtu, eta ale. Onintzia? Ez, nik nahi dut zu lan asko izatea, baina iruditzen zait oso absurdoa zuk hartzea txakur bat, eta gero mendire eramateko beste norbaiti izatea. Ze, hasieratik dakizu txakurrak hori beharko duela, ez da? Bai, ni ados nao, baina egia da, jendeek ez duela txakurra behar den bezala, eukitzen. Edo igual ez diala konstiente, benetan, eukitzea zer dan, ez? Zer lan daukan, azkenean lan bada. Adibidez, txakurra hundi asko zigilazkat, txikik baino. Hori hola da. Txikik normalen mendira matea, gaizki ikusia da, eta igual da. Txakur txikik ebai mendia junbardia. Hori hola da. Eta galdu zaizu txakurren bat, mendian, basoan? Ez, galdu inoiz. Nerik. Bestinek ezer. Eukitut susto bat, hola igual despistatu indiala, baina beti okotxin itxoin, o bilatu, baina inoiz, galdu inoiz. Eta behaien arten nola moldatzen dira zenbat? Bai, beti lazuriko lazuriko. Denak, bai, Aber, gero bai, ni hortako nago, pixkat hori ulertzeko, zua adibidez, behaien arten elkar bizitza? Hori da, inbar dute, orduan, zion bartzea, hor, eztabaida mozteko, eztabaida mozteko. Hoi da, etorri honea, behin baino gehiotan, txakurrok, etzazuela gehiago eztabaidatu mesedez. Bueno, gu bestela azken, ez?
Guke bai, algea ondo eman, baino noiz behinka eztabaidak eukiko ditugu, txakurrek baita. Eta garazizu, nola erabakitzezu, ze txakur doan ondo, osea, zein ematean ondo eta zein nola iteituzu taldeak, ze igual berri badator eta guau. Egia esan, suerte asko dakat, asko, ze... Ikutu. Oida. Ze egia da, hori, txakur... Labradore asko dazkat, hori egia da, suerte dakatela. Baino... Hori zergatik da suerte, barkatu galduen, ez? Labradoreak hori da. Mantxoagoa dira. Ez dazkat oso txakur, hori, ez, potenteak, eztari asko dazkate bai, ez dira txakur polemikok. Vale. Rollo honeko txakurra ditu. Dominatzaileak ez dira. Bueno, es que dominatzaile ni horrekin enago oso. Vale. Kontuz. Hori esplikatu, zeu zerkaski esplikatzea iguela. Momentuak dira. Azkenen jerarkia bat izatute txakurrek, eta momentu baten batek aginduko du, zatikan pertsonek guzela azkenen. Ni zerbaitetan izango naiz, zu baino hobea eta zu izango zea ni beste hori da. Txakurrek berdin. Beste txakur bat ezagutzeko, egongo dira beste txakur batzuk sozialagoak dianak, horiek, ikustean talde bat txakur talde bat, hori, 12 txakurren hor oso argi ikustea, zein dan zein. Vale. Oso zaila da, azkenen ze txakur bat bere txetik doa, eta beste txakur azkenen... Gu bezala, bai, hemen bakoitza bere txetik dator, eta momentu batzutan... Eta juntatze geanen, hor ikustea, azkenen bakoitzan, hori, ez? Bat izango da iztariagoa, eta besteak txistak ondatuko ditu, eta besteak soziadean sekulako afaria prestatuko ditu. Aurrekoak egiztatutakoak. Beste batzuk bertsotan egin gaute, beste... Sekula txakur bat izan ez duenari. Eta txakur bat erosi ez, adoptatu. Txakur bat izatekotan denari, ze esango zenioke? Ze behar da txakur bat izateko? Denbora. Txakurari eskaintzeko? Kapritxo ez izatea. Eta ez da etxe handi bat, ez da denbora. Dedikazioa. Berdin da, esate zizuenian txikitan, ez? Ni txakurran ez, jardina dakaunian, Bai. Hori izan eskusa, ez da, jardina dakaunian. Ez daka jardina. Nik pixu baten, lau txakur eta laukatu izan ditut, eta ez da lekua behar, denbora behar da. Denbora eta gogoa. Baita, bai, azkenen danakin bezala. Nik bitxakurri izan ditut baita, Eta... Nire gure esan pixkat, nirekin honen nintzen. Bitxakurri dume. Txikitan elkarri ziaten bat, adoptatuta baita ere oso politia, hiltzan zazpiloetik oso gutxik, baina oso txikia zan, eta zan denbora guztia etxean, kaka, pixak, ez dakit, txakurratea, azkenian pixu guztia, nire gurasoak hartzen zuten. Horregatik ustet oso konstiente izan behar dela, ze etxentaz dauden, umea dauden, ez dauden, ze denbora dauden, zerrez, Bai, azkenen behar dute espazio bat, baina hori, dedikazioa. Eta niko antxe bertan nahiko nukeuki, baina ez dakat denboratik hori nukeuki. Eta zuk orain garazi, imaginatzen dut, dirutxo bat irabazte azken, txakurrak besten txakurrak zein duz, ze gehiago irabazten duzu txakurren gandik, ze jasotzen duzu? Asko, nik azkenen niretzako munduko laniko berena dakat, nik goizean altxatzen naiz, txakurren bilanoa eta mendira noa, eta nik mendian pasiatzen nahon bitartean, lanen nao. Eta nola hasi zinen honetan? Edo zer izan zen? Nik nekan txakur bat, hori rebotez gaina iretsi zitzaigola etxera, eta izan da nire txakurra, oain dela gutxi hilda. Eta horrek eman zianez, azkenen dia, dia, eta ni bakarrik zu nintzanean bizitzea, hasi nintzen bat, bi, hiru, lau, eta hola, azkenen ikusi nintzanean, hainbeste animalekin etxen. Eta denbori gabe, esan bale, nik hartu ditut, orduan, hori da, nire ardura da behaiek ondo gotea, orduan, Jaun Andreok, Garazi Arruti, Euskal Herriko txakur zaintzailerik. Onena. Deberi best, onena. Eskerrik asko, Garazi. Azkar pasatzaigu.
Ez que gero eta guztua egotega itzeiten, eta demora Eta demora daukagu lehen adina. Ez nahi beste alegia. Jesus, benetan. Hau da pasamateko beste gauza bati. Jazta. Pasoa, ni naiz, ze pasoa dakau? Txintxoa benetan. Papela dibe, hori... No, goz, Ander elordui! Ander elordui, ezke, Ander bakarri zaitzen da. Eta Ander, konta iguzu, zer zabiltza? Eta non dago Ander? Ander dago Santurtzi! Txindatorren artista bat naiz, ondo jotzen dut, baita unkeren, txirulanik jotzen dut. Hemen jarraitzen dugu Carmenetan eta ez Carmeletan. Bai, arratsaldean ere. Hemen Santurtzin izan gara, zuen kuadriako batzuekin, txapela laranja zuten horiekin, eta kuadrilla kideak uretara joan dira. Ni gaurkoan naiz hartu. Hala ere, ikus dezagun bideoa. Hemen Santurtzin trena aurrera doan moduan, jaiak aurrera doaz eta gure gaurko kuadrillak aurrera doaz. Goazen ikustera Santurtziko jaiak. Zer da buruan duzuen txapela hori? Hau, gazteguneko txapela. Eta zer egiten da gaztegunean? Momentuz, jatera etorri gara, ez? Egon da Marianito txapelketa. Marianito txapelketa, eta zer da hori? Ez dakit ez nahiz etorri. Elektrotxaranga dago eta gauean kontzertuak. Zein da astonetan gehien gustatu zaizuen kontzertua? Ana Mena. Ondo gontzen kontzertua? Ez nintzen Ana Menaren abestiren bat? Ponme un poco de música ligera porque me siento ausente. Vale, eta gauze kontzertu? Txuleria joder. Txuleria joder. Eta abestiren bat? Jo. Ama, estoy en directo. Ama, maite zaitut. Bueno, heldu gara kuadrien jaitxera azten den leku honetara. Zer montado zu hemen? Balandro bat. Kortxosko txalupa bat. Tau, ipinu behar dira, txaluparen goi aldean, eta gero bi gerirari atze aldean ematen. Eta esperantzarik irabasteko gaur? Esperantza ez. Vale, zuen kuadriaren izena? Ate. Zelan? Ate. Ate, Zuek ere zuen txalupa prestatzen ari zarete? Bueno, txalupa hau ez da ezer, Kuadriek baituzte ja prestatu da zuek oraindik ere prestatzen? Bueno, beti bezala, guk azkenak. Azken moment. Un inkordio beti azkenak. Irabasteko asmorik? Ez, inoiz ez. Behin txalupak prestatuta, gaztezen heldu zen gazte, denak uretara. Santurtziko jaiak, Carmenak gogoratu eta ez Carmeleak. Ez Carmeleak, hori eta. Sea ligerísima. Palabrosima. Ai, barkau. Segurtzera ze pozizela saize tranquilzek ezkarik gabeari ginen eta batean gombidatu aterako gara. Tinton. Arrera egitera, no balez? Mira, 5 minutu utzi dugu orkanpoan eta ja zarautz guztia konkistau digu. Benetan profesionala da. Gaur zarautzik bertatik datorkigu. Zuzendaria, bai, zuzendaria, gonbidatua. Ez dakit ez esatuten. Begira, hemen orain pixatez oianean murrilduko gara. Nola? Turu. Hori zer da? Total, oiana pase behar da iristeko ona. Iristeko. Ara! Zer dau? Julen! Ikurriña bat? Ez! Konkiseko irabazlearen ikurriña! Hori. Eta zein da zarauzko irabazlea konkisen? Txo, lehen da bizi, azinduko zenuke pixat ikurriña? Nola ez ba? A ber? Baina hemen goiane. Venga. Ai ama. No, gales. Buah, hau beti nahi izan detin, No, Morales dago. Baina esan nimartezu, eta irabazlea. Imaginatu ni izpatzetan, zea igota... Konkisen gaude, ni lur errekondo naiz. Irabazlea da! Miren, Nogales! Wow, Pascal Herria gora bihotzak, eskerrik asko, ama, eta musaundi bat, euria azten du. Hori ere egia da. Benetan ematen duan gaudela. Euriari du. Eskerrik asko. 10 eta 9, oso tropikala ari bizaigu geratzen egia da. Oso nekatuta nago, baina oso ondo. Hori behin egin zuen benetan, berak. Ai, beak itea benetan. Vale, nakor markea, zatoz, ondo guztio, nakor! Azaldiko, nakor! Ongi etorri. Venga,
Segundotan. Nola egin zenuen hartu? Ikurriña astintzen. Nola jartzen baldin badauko. Zu nola egin? Bai, euri jantzeko igual. Gaur nola jarriko du. Ez ba, alperrik ze galdetu nahi nion nola astindu zenuen zu, nola egin zenuen zu. Nola egingo nun? Ez, nola egin zenuen. Bueno, egingo ez ba. Hola hartu nun da. Bai? Dios! Txala bala noresta, Bizila guztiak orain. Ze pasada, lasain akorda, hau panakor. Gau, bere herriak gaude. Euriari du sartuko gara. Igual barrura sartu behar dugu, venga, zatoz. Nakor Markezekin! Gora bihotzak! Agur! Gora gaur Nakor Markezen bihotzak. Pasa, Nakor. Hartu, jarri hortxe, Marito eta Enbeitaren aldamenean, Nakor. Eixo, gabon, zer moduz, ondo? Bai. Eta, begira, Nogalesek eta Pagadik esaten duten bezala, Nakor, ongi etorri zure herrira. Eskerrik asko, ongi etorri zuei ere bai. Eskerrik asko. Horregatik. Ongi etorri zuen herrira. Zure herrira. Hori, polita herria gainea. Hau pasara gutz. Eta denda? Denda ere bai, txukundako ez dute. Lehen ez dakiten nun ezagutzen, baina orain txukun dago. Uzitu surfeko tablak eta guzti hori. Txukun esatea, iruditzen zaitut, gutxi egita dena ditut. Gutxi. Txukun polit. De lujo. Ikaragarria. Oso. Ze planu dan? Ba, surfa beti bezala, eta lana ere egiten dut, tokatzen zaigu, eta tokatzen denean lan pixka bat. Baina, bueno, surfa olatu daudenean, eta gaur adibidez portuan honei saltotxo batzuk egiten, eta... Ikusi dut, honak anetorrenean zenba jende zeo, baina bai, txapelketa antzeko bat zeon, kukaina txapelketa, eta trampolinetik ere bai, saltuak egiteko txapelketa bat zeon. Es que gente pila bat zeon, eta turista pila. Oh, no sé lo que pasa ahí, pero hay un montón de gente. Algo pasa, zerbait ari da gertatzen. Catalanes, somos catalanes. Nola esaten zuten? Hay mucha gente ahí saltando. Que la cucaña. Bueno, Nakor. Azkenengo bokalak enduta. Zertu hortan ere, gauza horietan ere. Gustatzen zait. Alegia tximuaren eta egiten... Bai, gustatzen zait. Eta guain, nola bi txiki dituten, beraiei irakusten ere. Aizu, gonbidatu denak gurasuak izan dira. Ez dut ulertzen, no? Danak ez, zehatzo egontzan hemen Marina Hues, eta nire lenguzina da, esan beharra dukat. Aiba! Haupa Marina ere bai, haupa Marina. Marina, muso handi bat zurire. Aizu, Nakor, galdera bat. Bai. Barkau, udan gaude. Udan gaude, euri da idu, baina udan gaude. Udan gaude. Eta, udan oporretan, zertzea, abentura zalia edo lasaitasuna? Abentura zalia. Oaintxe adibidez egotea 10 egun Picos de Europa inguruan, mendia gustatzen zaigu, erreka iskinetan sartu, bueno, kirola abentura, bai. Eta zer maite duzula dio zure t-shirtak? Triatloia maite dut. Bai, izan naiz, aurten izan naiz, enbaixadore. Triatloia maite dut, egitagazkoan enbaixadore izan naiz. Eta zoritxarrez, ezin izan dut triatloia egin. Hortarako prestatu nintzen, baina ezin izan dut egin. Ze, bueno, bizikletarekin erori nintzen, eta, kostillaren eta egun azkenean ezin izan egin. Baina, bueno. Zuk irabazi zenuen behin ez triatloi bat, baina bai konkiz? Konkiz bai, irabazi nuen. Sokerez bali ba naiz, zenik? Marka huen, ezkenik beti nahi zareta bate. Sentitzen, nominatuta nago, ni nire burua nominatzen. Izendatuta zaude Nogales? Bai, oida. Jarraitu ez daken nire rolloarekin, bale. Sokerez bali ba naiz hori esan nuen, zuk irabazi zenuenean hotza egiten zuen. Hotza hundia egitezun, bai. Hotza hundia, osea ez da oraingo... Oraingo kokalekua behintzat. Orain berua pasatzen dute, moskitoekin eta gaizki pasatzen dute. Bueno, gainera, lehen urtean... Zerrekin? Moskitoekin. Baina lehen, Patagonian grabatzen genuen eta hotza hundia pasatzen. Eta gainera, beti galdetzen diatenean zer izan zen parterik okerrena edo gogorrena, nik beti esaten dut hotza eta gozea izan ziala gauza okerrena. Hotza hundia pasatzen. Hotza hundia? Bai. Zenbat erainokoa? Temperatura ez da, nahi, behin Julian etorri zan, esaten gaua pasagenula 15 gradu 0 azpitikan. Bueno. Bai. Bueno. Nik graduak esan ez dakit, baina gaina koziarekin lotuta, ez bai zu kaloriak izartzen, hotza ere ez tezu ondo aurreatzen. Bueno. Eta, bueno, hori. Hori bai dala leherigo. Bai, begira. Anako, Vale, jazta, esan dugu hotza ez moskitoak. Txomorrorik ez orain. Ezaututa, ze uste ez eramango zenukela hobeto. Han pasatzen un hotza edo orain pasatzen duten berua? Ni behitu dara salia naiz, nik ustetu hain nahi moskitoak ez diat kalterik egiten, ez kalte handirik, eta hain hobeto moldatu gonitzake. Beraz? Hotza oso gogorra da. Beraz? Azken ediziotako konkiz pixkat? Suabeagoa da. Suabeago ez da, probak eta gogorrak izaten jarraitzen dute. Julian ere pixka kabroixeago ibiltzen da, hori egia da, asko maite dut, baina egia da beti pikanteago gaur rinaiz, Julian. Ez dutzen limiteraino, Julian? Bai, beti ez dutzen.
Eta, baina niretzako, hotza eta oso gogorra izan zen. Eta gozea handia, oain ere gozea pasatzen dute, baina... Ez que ni gozea ezin hori behitu dut, nahi zundana, baina ni nahi zuen betxiki bezala. Gozia, pixaguria eta nekautala honean... Ez que zein da motivazioa. Abentura zalea bali mazera. Mundu guztiak ziko da marreka, baina galdera zintzoa da. Zein da motivazioa, ze, klaro... Onizia nominatuta zen. Izendatuta zaude, Onidak inoala programa batera, gozea pasatzera, hotza pasatzera, moskitoi jana zaten ustera. Orain ez dakit. Ez dakit dianola motibatzen da. Nere kasuan nik ikusten nun telebistan, eta asko gustatzen dizkian han egiten zituzten probak, eta pentsatzen nun, hemen ezin ditut egin proba horiek. Nik nahi egin proba horiek ezin ditut egin. Saiatzen izan lagun batekin proba horiek egiten gure erara, baina holako estenatoki batean gaina, ezin eskoa zen. Kamarak beti atzea egite zeaten, ze lotxati izan naiz beti, oain ja gutxiago. Eskerrak. Baina lehen hori izan arazoa, kamara kontu hori. Baina zen, bueno, egin nahi baet, horrea junberko naiz, eta saiatu nintzen, sorte eukin nun. Jo, suertea. Sortea baino gehiago, Sortea da egun baten lehiatu bazinate, baina hilabete oso bat irabaztea hori. Suerte izan zaket guk irabaztea, de repente. Bueno, nik izango litzateke sortea, miraria, beste lanak diarrea horokor bat dutela, Dakor, gu hemen ikasteko gaude. Bai. Guk hemen beti ikasten dugu, Nogalesen gandik, gomidatuen gandik, baita gure kolaboratzaileen gandik ere. Gaur adibidez, emeitak esan digu, gaur eta, bueno, beti esaten digu, zaudete oso ohituta gipuzkoar zentristak bakarrik entzutera, ohitu zaitezte beste euskalki batzuetara ere. Egin zure belarria bizkaitar euskalkira ere. Noa nahi zua jau, noa nahi zua jau. Bai, hori nahi beldurra maten. Zaila, iritsi naiz. Findu ondo belarriak. Ea, hori esan dira. Galdera dator. Eta honena ez da bizkaira bakarrik, honek itzeiten du azkar, eta... Ondo itzeiten du, baina, jarri belarria, fin mesez. Subtituluak. Nakor, makina, a ver, pregunta datortzutago. Zu zeure izin konkizita zen duen, nik neuri nena honin irabazi, baina, bueno, hauko zen duen potroi nire kontratuelo batein da irabazteko, ordepek. Eta jakin duzun, baten nire duelo ondio, artista. Guau! Hau bat, zeleta, hau bat. Ez que, barkau, mesedez, ze esan du? Esan du, nik irabazi nula konkiz, beak ez nula irabazi, baina ea potruak ditudan... Adax, esan du? Hori, potruak ulertu den. Bere aurkat duelo bat egin eta irabazteko olako zerbait. Ba, hori gara. Olako zerbait esan du. Bueno, ba, duelo antzun dut? Bai. Bueno, zu bai ez esate jozu? Ni noski bai ez. Gaina, bueno, bai, jarraitu. Bai. Duelua baldin bada honun baiten, hori da gure platuan. Bueno, kanpoan. Oie, barruan egin laike. Zeba ez teu jartzen egun bat? Hemen, Zarauzko kaleetan, Zeleta eta Nakor harri jasotzen ikusteko. Edo zaku patata... Edo zakuan korrikan, berdin zait. Bai eta bez? Arazoik. Zeletan numerua bat lakazu? Bai. Mobila horret lakazu? Guk ere baize, berak bidali. Bai, baina itzalduta. Norbaitek Zeletai deitzia baldika? Deitu Zeletari. Esan erronka, baietz Nakorrekin. Ados? Zeinek irabaziko luke, herri kiroletan, Nakorreko? Proban arabera, Zeleta ni uste hanketan da oso potentia dela, oso hanka iztarre harra askata biziltan da ibiltzen da, hankan indar handia dauka, baina soka bat igotzen ez dirabazten, eta erotuta Zeleta. Orduan probak jarri behar dira, oza, bat Vale. Hankeko zerbait, abesoko zerbait. Eta gero hirugarrena buruko zerbait. Guk arbitro. Ondo, gustatzen zait. Honintzak esateu gu beira. Vale, gu beiratu egingo dugu, eta egin ez dela Nakorrek eta Zeletak. Zer da zailagoa, edo rexagoa? Konkiz irabaztea? Edo Nakor suhiltzaile plaza bat ateratzen? Jo, eze galdera, Beitu, nik konkiz irabazteko beti esaten dut ezintzeala prestatu hilabete batian. Ze konkiz irabazteko izan bertzeaia, bizitza guztian, zehar ukiber izan ezu entrenamentu berezi bat. Ni beti txikitatik zuaitz da iotzen izan, eta guzti hori. Baina konkiz azkena irabazen nun 40 egunetan, han grabatu genuen 40 egunetan. Zuhiltzaile plaza ateratzeko 10 urte inguru ibili naiz ikasten. Eta gaur egun oraindik plaza ez daukat. Hortxe nabil lortzekotan. Bueno, seguru aski laizter ja. Bai, seguru aski bai. Baina oraindik ez daukat, hori da errealitatea. Baina lanean bazabiltza suhiltzaile. Lanean bai, dula 4 urtea zen lanean. Eta hortaz, numeroiei eutxita, esango dugu zailago dela suhiltzaile plaza lortzia. Eta esan duzu prestatzeko, konkiz prestatzeko ez dara hilabete baten prestatzen. Zer da garrantzitsua prestatzea, fisikoki edo mentalki?
Nik hori ere beti esaten mentalki gogorragoa dela eta garrantzitsuagoa dela mentalki ondo egotea. Ikusi dira kasua jendia doala fizikoki oso ondo prestatuta, baina gero 5. egunean mentalki krak egiten dula eta etxea justen da. Orduan, oreka bat behar da, oso garrantzitsua oreka bat eukitzia, baina garrantzi handiagoa emango nioke mental puntu horri. Bere psikologiari esker besteak bestek eronak horrek ibilbidetxoa egin du telebistan ere? Bai, zurekin gaina honitzen, duta. Nirekin eta... Kaixo naki, zer moduz? Bueno, gaurkoan galderatxo bat daukat zuretzako. Abentura zale amorratua zara, baita niri ere gustatzen zait. Orduan, ze abentura gomendatuko zenidake udara hontan partekatzeko etxeko txikiarekin. Bueno, uda hon bat opa dizuet eta musu ondio duat. Jo... Aio, puertas! Haupa, Maia! Jode, galderari erantzungo diot. Hombre? Egola, txikiarekin abentura bat bizitzeko... Amaiaren txikia horrein dit txiki xamara. Bai, baki txikia ala, baina, bueno... Ez dakit non mi bota. Ez, bota, ez, baina errekatxo baten piraua, ez da, 6ako... Jetxiera, edo? Bai, jetxiera, 6ako jetxiera, adibidez, umea ondo eutxita eta ondo lotuta, baina hori ez da oso arriskutsua ez da izaten. Nik nire umeak oso txikia zianen egin nun, 6ako jetxiera, bai, eta ez dago... Bai, hor ez dago eten korrontea hundirik eta ez. Orduan nik hori gomendatzen dizut, Amaia. 6ako jetxiera, adibidez, bai. For example, ez duzuk esan dugu subiltzaileen lanak egiten dituzu gaur egun, subiltzailea zara. Bai. Igual topiko bat dotako dut, baina subiltzaileak, suak eta itzali bai, baina gero tarteka ikuste ditugu adibidez pelikuletan eta zuaiz batetik katakumea geisten, Hori, esan beharra ditugu. Bai. Hori ere egiten duzu edo? Egiten dugu. Niri, esan dizuet 4 urte daramatzatela gutxi gora era lanean, 2-3 aldiz tokatu zait, zuaitzetik katua geistia. Eta ez da broma. Gainera, zehazki katua, zuaitzetik. Katua, bai. Zuaitzetara igotzen dira, eta beti dago baten bat, deitzen dula, katua da jetxi ezinik. Eta gu deitzen gaitue, juten geha, askotan zuaitza jostik bat eman, da geisten da. Baina beste batzutan eskaira jarri berdegu, igo, hartu, eta jetxi. Bai. Zer den bizitza, 10 urte prestatzen pasa subiltzaile izateko? Katua geisteko. Deitu izute joan zara, ostikoa jodiozu zuaitzari. Baina ostikoa ondo jotzen jakin, berda? Claro. Nor jotzen dion ostikoa zuaitzari, Gure katua goze denean geisten da. Hoixe, janaria jarri behian, da ikusiko nola geisten dan. Ostikoak ematen zu, enteratu naiz, zen nire karateka izan izan. Ez que hainbeste gauzen ditu nik. Karate eite zenula. Bai. Jarraitzezu karate egiten? Ez, badia, justu zubiltzaile lanetan hasi nintzanean, utzi berri zanun, ze, ordutegiatik eta ezin izanun jarraitu horrekin, nik klasiak ematen ditune bai. Bai, eta klasiak emateari utzi nion. Eta azkenean gauzatetik eta besteatik, jasotzeari ere utzi egin nion. Eta pena hundiaka, ze asko gustazitzaidan kirol bada, eta dakat pixka bat alde batea utzita. Ze koloretako da, zure gerriko? Beltza. Hori da, importantea. Horra, esaten da, gerriko beltza lortzen desunean, azten zehala benetan ikasten. Egia da, nire kasuan bintzen... Zemat ikaskuntza zure bizitzan, dakor? Nik gustatzen, egunero ikasi berda zoze. Eta zuk esan duzu, ze? Nik karate... Ekarriko ditut argazki batzuk egun baten karatekoak. Nik karate iten. Oizu, kopa pila ditute kontuz. Futbolaria, Euskadiko txapelduna, ping-pong edo maite. Ikaragarria da, hemen eserita daukagun eska honen ibilbidea. Es que, muy poco aprovechado. Eta herri kiroletan, akor? Herri kiroletan, eskaz, ez dut egin, ez dakit. Entrenatzen hasi, porque seletak da, claro, seletak ez dugu ezan bai. Nabizi hasi ikusten. Ikusita baditut. Olain beste aukera bat. Eta gero ja joango gara pentsatzen. Ander eta Carmele Frozen, Gabon. No hay premio. Opa. Kaixo, Gabon, bikote Gabon gure kolaboratzaile eder horiek hemen Santurtzin jarraitzen dugu. Ez da Miami tamales, baina Santurtzi ere herri polita eta euskalduna dekogu. Carmele? Hori da, gaur oin momentuen beste 5 partaide lortu guz, lehenengo talde bai 5 egon die, oin beste 5. Indertze die, baina bezalako teknika erakusten daben. Eta, Ander, lehen burgozko bate parte hartu dago, baina oin zein deukego. Hori da, herrikiolak Euskal Herritik doaz, erakartzen dabez, atzertarrak eta horretik oraingoan Irlandesa, dekogu Ryan, kaixo Ryan? Kaixo! Bueno, zu hemen sartuzin bizitzara orain, zelan doaz jaiak? Ondo pasa. Ondo,
zuek ere jaietan ondo harri jasotzen aritu gara, probatzen, badu crossfitan ere aritzen da mutilen bat, oran Karmele. Beti dago non bai. Indarra sobran. Hori da, inderra badau, teknika, berze teknika erakusten daren, Ander. Nik uste lehen bailen hasti izango dela honena, Bai, lehen emeretzi jasoaldi, errekorra 32 amoroton. Hori da. Eta gu, txiribitoa prest, kronometroa prest, gure mutilak prest, Ryan hartu lekua. Vale. Eda. Good luck, lagun. Aupa, Santurtzi. Aupa, Irlanda! 2, 1, go! Venga. Denbora, hortxe Ryan. Aupa. Lehenengo jasoaldia. Aupa Ernesto, hor, gora. Kontuz bietzak! Bigarren jasoaldia. Erreskazu, eta. Kontuz bietzak! Vale, perfecto. Iru! Nakor, zuk 40 kiloko bola hori 2 minutuan zenbat aldiz bezala. Apa, unai! Zu bakarrik, Amar edo lan ez bai, ez? Amar, hor nun bai. Ez dakit, hola esaten de. Sei! Eta seletak? Seletak bat gehiago. Ez bako Zazpi! Lehen usan, nik bat gehiago seletak. Sortzi! Bueno, disko jaia jarri dozku hemen farola azpien. Venga, beste bat. Iepai! Bederatzi! Claro. Berrota segundu. Ziagua da. Venga, mutiak, Amargarrena! Oso do, Amar. Aupa Ryan berriro! Hauek hogei Ryan! Ondo, Ryan! Eta, Amaika! Minutu bat! Venga, Normalian denak Gora! Amabi! Amorotokoak hogeita amabi. Eta, Amairu! Hogeita amabi. Hogeita amabi. Apa unai! Ba mutiak, Taldean, baina. Gora! Baina honek gainat, eta airian hartzeu behitu. Amabos! Maestene, joten mar! Amasei, gaur esteko hie! Aurpegi txarri bez! Amasazpi! Ona. Honek hartu dio. Minutu terdi! Honek, kontuz bietzak. Amasazpi! Batez ere, gero harria botatzerakoan, hankarrapatu gabe. Emeretzi! Bestia baino gehiago. Venga, ba! Demora dago, Oiko langa hori. Azken amago segundua! Ryan, you are the best! Ryan, you are the best! Ondo, Amar! Ai, Ryan! Gol! Ai, kañuito bat! Hogeita bat, eta pilotan bezala, hogeita bi! Vale. Jan Andreas bai! Ondo! Torri, urbildu! Bueno, hogeita bi jasoaldi, lehen emeretzi, marka polite bolu nahi zu, ikusi daizu, oso solte! Bai, bueno, lehen aldia izan da, baina nahiko ondo, ezta? Ondo, Carmen, erakusaldi polite. Oso ondo ibilide, bakotxa berana erakutziz eta hori eskertzen da, osake, eskerrik asko mutiak. Eta horretan jarraituko guk beda atorren astean. Hori da. Hainbat ertan mutriko Elizondo. Euskal Herria. Carmele, hemen esan berdauna da, ikusteala, Amoroton izugarrizko marka intzuela, ez da? Larregizkue. Gauza onerako eta... Bai. Oso ondo ibilizien. Uda guztia daukagu hori ere gainditu alizatu. Ai, baitu, ez du arrakale. Aio, urrengo aste arte, Ander eta Carmele Frauzen, asteburu hona. Aio. Beraz, Nakor, besteak beste badakizu zertan eman ditzakezun urrengo egunak, seletaren aurkako erronka. Harria jasotzen, adibidez. Besteak beste. Barkatu, baina eskemen dakau gauzatxo hau ez dakit nola deitzen zaion. Dela bakoitzak idazteko nominatu bat. Baina ja badago nominatu bat. Zer dago? Nominatua edo ez dakit nola deitzen zaion. Izendatua? Izendatua. Eta gaur erabaki dugu izendatua izango ala, gaurko kolaboratzailerik onenarentzako... Onifia! Hori kendu da zuria. Hori ja ez da zuria. Ez daude arriskuan, hemen arriskuan da hon bakarra, baldak izu zein dan. Julian. Zulen. Zer? Zulen. Baina Nakor, erronka dauka, seletarekin egin beharra. Kontuz. Niri ze pasatzen zait? Zeitezun asteburu hontan. Kontuz. Orokorrean esan da. Orokorrean esan da. Eta zehaztapenik gabe. Eta zehaztapenik. Kontuz, anok asteburu hontan. Nakor. Esan. Ez duzu oraindik triatloirik egin? Oraindik ez. Prestatuta zaude? Iraian egingo ez. Egingo duzu? Bai. Zarautzeko triatloin mistu egingo ez. Bikotiakin batean. Ostras! Honintza ingo aldo batean. Nik triatloie... Bilo. Azteko oso gokia da. Nahiko distantzi motxak dira, eta ez da zaia. Irunak hain laike?
ez dut uste. Izan behar neska eta muti. Enbaixadorea izateko ere esan ziaten, baina hau ikusita esaten, ni enbaixadore, nola? Ni izan nahi zagardoaren eta txakolinaren enbaixadore. Begira, behin enbaixadore. Ez da txarra hori ere. Ui, barkatu azken orduko albiste bat. Zuei. Lakor, mila esker, zueire. Eta itxo lasai. Ibani Juan, ja jutia nahi du. Ikurri nartuta jun berri. Azken momentuko albistea entzutia nahi aldezu. Bai, nomina honetan. Seguru zaude? Bai. Nik gaur esana eten bakarra da, lehenengo eta behin, musu bat Alberto, eta nola ez, azken albiste bat, eta esate jate bihar ere. Astelenean. Eta bihar, eta larun bat astelenean. Ea, benetan, eguzkia ateratzen den, zer hautzen, eskerrik asko, gora! Gora bihotza!